Goizeko bederatziak eta bederatzi minutu dira gaur kogomidatu alkarrezketaren tartean idoia mendia da Euskadiko Alderri Sozialistako buruzagia eta lehendakaritarako hautagaia autagaia idoia mendia, egunon. Egunon. Gaur bukatuko ditu Felipe Seigarrena erregeak gobernu presidentetarako autagai bila buruzagi politikoekin egiten ari den bilera erronda eta azken orduko miraririk ezpada bintzat badirudi gorteak maiatzaren bian desegin eta ekainaren hogeita zilean egin beharko direla berriz ere hauteskundeak. Zer gertatu da. Ba, nik uste dut argi geratu dela, ez? Alderdi batzuen borondate falta akordioak eh, lortzeko. Hori, hori da argi geratu dena, ez? Lehen momentutik alako antzerki bat egon direla egiten eta ez benetako politikak Espainian behar diren politikak egiteko aldaketa eh, sortzea, ez? Eta nortzuk hori? Et, ba, hombre, Podemos argi geratu da, ez? Lehen momentutik eh, gogora dezagun abenduaren hogei gan gau hortan, eh, nolako adierazpenak egin zituzten Podemoseko arduradunek, gero aurreko bikaina atera zutenean esan ez eh, bera presidente ordea izango zela edo eskaintzen zela eta ze zail, ze ministerioak eskatzen zituen eta gero azken momentuko baita ere mugimenduak, ez? Orduan, bueno, argi geratu da tamales e, borondate falta. Eta, bueno, e, orain daukaguna da, Rajoi gobernuan jarraitzen duela, eta ja ba, maiatzeran, sartzeran koran, e, gaude, eta aurre kontu fallido batzuekin, e, itxelesko problemekin Espainia osoan, ekonomiko aldetik, lan aldetik, mm, giza oso sakonak eta larriak Espainian, eta, bueno, hemen, hemen gaudez, berriro kondenatuta errepikatzera hautezkundeak. Baina hurriko ziko zuen alderdi sozialistak baita ere, ciudadanosekin itun hori eginda, Podemos biltzera akordiora zailagoa izango zela. E, zenbaiten arabera Pedro Sánchezek aseratik eskuak lotuta izan ditu, baroien partetik, Podemosekin aliantzarik egin eta bereziki ba Pablo Iglesiasen itzaldi gogoan, ez, kare biziarena eta bar. Pedro Sánchezek berak nahi baino gehiago izan ditu eskuak lotuta, Nik ez nago bat ere Bakarrik adostu genuena izan zen eh, akordioak lortu beharko genukeela eh, Espainian gobernu bat sortzeko ba, eh, alderdi ba, bueno, eurekin mm, partekatzen genuenean e, alako proiektu bat Espainiarako, ez? Edo beintzat identifikatu e, zeintzuk dira arazoak eta ze konponbideoak, e, konponbideak e, aurkeztu ditzakegun, ez? Eta zeintzu horretan e, gure marra gorri bakarra eta marra gorria bada, ez? E, zen erabakitze eskubidearena eta kontsultarena Katalunian. Zergaitik, ba, bueno, pentsatzen dugulako, Beste eh, eskaintza politikoak eh, daudela mai gainean guk adibidez daukagu bat eta da erreforma konstituzionala eta elkarrizketa politikoa hasi eh, Kataluniako presidentearekin eta Kataluniako erakunde politikoekin eta hortan dago Pedro Sánchez eta ez eh, kontsulta banatzaile bat, ez? Eta bestetik Arazo Larriagoak daudelako Espainian, ez? eta hori izan dira gure baldintzak eh negosiaketarako eta hasieratik guk eskaini genituen e, baldintza horiek, edo bueno e, paper bat dokumento bat eh neurri askorekin eh bai cidadanosei bai podemosi eta bai gainontzeko alderdiei le, e, espainiako legebiltzarrean alderdi popularra aparte ez se argi geneukan alderdi popularra oso zaia izango zela eh, osoko enmendakina bat egitea bere politikei, ez? Uhum. Ekaineko dut presidente gai berriz ere Pedro Sánchezek izan behar duela uste duzu? Bai, eta izango da. Ez dago horretan inolako zalantzarik? Primariotan beste buruzagiren batek hautagai izateko urratsa egingo duela uste duzu? Ez dut uste. Ez. Nik eh, konbentzituta nago, baina ez nik bakarrik hau da. Eh, nik eh, idoi bezala hori da nire iritzia eta balio du, balio duelako, ez? baina e, e, nik uste dut e, militantziaren gehiengoa e, ezagutu du Pedro Sánchez, bere benetako balioak oso pertsona langilea, oso pertsona e, bueno, indartsua eta nik uste dut bere figura politikoa baita ere hasi egin dela e, azken hilabetetan, ez? Eta lortu egin du gauza oso garrantzitsuak eta da alderdi sozialista berriz ikustea eskerreko alderdi alternatibako bezelakoa, benetakoa, e, aldendu egin du egindu, e, ba, bueno, behin eta berriz e, alderdi asko esaten zuen e, leloa ez eta alderdi popularra eta alderdi sozialista gauza bera dira hori ez da egia eta argi geratu da ez dela egia eta guk ez dugula egingo inoiz olako e, gran koalizion esaten dena ez hori, hori es... Pedro Sánchez iesker izan da? Bai, bai, bai. Esan nahi duzu, akaso beste auta gaire ma, lehen hemen sola saldian planteatzen zen bezala, Susana Diez izan balitza akaso koalizioa handi horren aldeko aukera gehiago egongo, egongo zirela? Eh, Susana baita ere argi dauka alderdi popularrekin ez, dauka, ez daukagulako, ez daukagula ezer eginik, ez? Eta... E, dira gure antagonista politikoak eta gure politikak dira justu kontrakoak, ez? Ez, ez ez, ez da Susana beste biderik hartuko zuenik, ez? Baina gainera Susana argi geratu gerat, e, utzi du bera ez dela e, izango hautagaia, ez? Kezkatzen zaitu orain Podemosek eta Izquierda Unidak elkar hartzeko aukera horrek pesoren aurretik geratzeko aukerak. Bueno, nik uste dut beste alderdien e, aukerak dira, ez nau baterek e, ere batere, bakarrik e, pentsamentu bat e, eta ekartzen nau burura, eta da, e, nahiago, la, nahiago dutela, E, alderdi sozialistari irabaztea, alderdi popularari baino, ez? E, agian gu gara euren arerioa eta ez e, alderdi popularraren politikak, ez? Eta guk aldiz oso argi daukagu guk nahi dugula konbatitu alderdi popularraren politikak, ez? Eta uste dugu gainera alderdi popularra, alderdi popularra ustelkeriz beteta dagoela eta ez da e, alderdi on bat gobernuan egoteko, ze nik uste dut, Espainiako erakundeak behar dutela erregenerazio demokratiko utza, ez? Eta alde horretatikan ezin da egin alderdi popularra barruan egonda. E, pasatu behar da oposizioara. Oposizioan egotea ez da intxarra eta nik uste dut momentu batzutan ona dela erregenerazio hori lortzeko. Nik uste dute alderdi popularan jende asko dagoela eta e, gai izango direla erregenerazio hori lortzeko. Baina guk behar duguna herri bezala e, erregeneratu gure erakundeak etorkizuna bat e, etorkizun bat izateko ez. Galdetu egin behar dizut, egin behar zoalako, baina... E, Espainiako erregeak gaur amaituko duen bilera errondatik miraririk ez duzu espero. Hombre, egon liteke. Hombre, azken momentu uraino mirariak egon litezke, baina zaia, zaia dirudi, eh, ez? E, ez azken momentuan eh, alderdiak eh, mugituko direnik. Guk eskua luzatuta daukagu, hori badakite, gainera gardentasun osoz eh, erakutsi ditugu gure, gure programak, gure politikak, gure akordioak, Eh, nahi dutenak egon dira mai horretan akordioak lortzeko eta, bueno, nik uste dut azalpenak eman behar dituztela hortik altxatu zirenek, ez? Eta izan ziren Podemoseko arduradun politikoek. Bueno, hitz egin dezagun inigo urkullu lehendakariak dakariak saionetan bertan gainan jarri zuen aukerari buruz. Eta zen, Espainian, ekainaren hogeita zeian, hautezkundeak egin beharko balira, akaso planteatu beharko litzatekela, legebiltzarrerako biltzarrerako ere egun berera aurreratzea horrek, hipotesi horrek, ez dakit sinez gartasun ematen diozun, edo ze aukera ikusten dizkiozun, baina zuei mesede egin golizueketea. Nik ez begira, nik e, lendakariari eskatzen dio dana da e, lendakaria izatea azken eguneraino. Eta nik uste dut hemen Euskadin, arazo oso larriak ditugula, e, langabezia e, jeizten ari da Espainian baino motelago, eta horik eskatzen nau. Azko gure industria eta altzairoaren industria agian e, problema larritik e, pasatzen ari da, eta horiek dira, e, ba bueno, e, bete beharrak, ez? gobernu baten bete beharrak. Eta agian, e, inigurku jo azken asteotan, dago biraka-biraka e, bakarrik eskumen bati e, ba, bueno, e, egiteko, ez? Edo eskumen bat ejerzitatzeko, eta da, elegebiltzarrearen disoluzioa, ez? Eta nik uste dut hori garrantzitsua izan da ere, nik eskatzen dio dana da lan egitea eta e, lan egitea azken eguneraino. Niri... Baina zuek hipotesi hori aztertuko zenuten baita ere alderdi sozialistari mesede egiten dionala, ez? Guk ez dugu aztertzen hori, guk e, aztertzen dugu eguneroko politika eta guk gaude gure ritmoan, guk beti prestatzen ditugu hauteskundeak e, ba, bueno, hilabete askorekin, Argi dago, guk hautatu e, dugu gure hautagaia, egin dugu primariasak, e, orain gaude programa elektorala prestatzen. Horren zuta programaren zutabe nagusiak erabakita daude? Ez, orain dik, ez. Orain dik, pentsazazugu e, part, e, parte hartze zabal bat nahi dugula programarekin, e, etxe Euskadiko etxe postontzi guztietara heldu garela, ba, bueno, eskatzen partaidetza hori, eta oraindik gaude jasotzen erantzunak iritarren aldetik eta taldeak lan egiten erantzun hoieti hoiekin eta bere ausnarketekin, mm. ez? Eta ikuko dugu ba hilabetetan ilabetetan konklusioak eta bueno, e, emango ditugu. Mm. Zenbaiten arabera dagoeneko zue jarri zenuten era horretara hauteskunde kanpaina abian postontzietara mezu hoiek bidalita ez da kanpaina da bakarrik partaidetza ematea, ez hiritarretzat. E, sare sozialeak irabili dezakezu baita ere weborria, baina uhum. tamales jende guztia ez du sare sozialak erabiltzen eta nik uste dut oraindik oso ona dela e, postontzietara heltzera, etxe bakoitzera heltzea eta jendeari aukera ematea bere iritzia emateko, ez? Niretzat oso garrantzitsua da. Azkenean zuke naiz eta kalean egon basurre ezin zara jende guztietara heldu, ez? Naita, naita hori nahi. eta bueno, ba hori izan zen e, bide bakarra, ez? Horrasgaitik egin genituen. Eh, ondoren egin beharko diren itunak dira eztabaidako punturik nagusinetako alderdi jeltzalerekin akordio egin edo ezkerreko alderdien arteko ituna egitea dira oraingoz mai gainan dauden aukerak. Peserentzat zein ditzateke aukera nagusia? Gure aukera beti esan dugu argi, argi da, ez? Gure aukera dira hiritarrek eta hiritarren arazoak. Hori izan da beti gure ardatz politiko nagusiena, akordioak sinatzerakoan edo heltzerakoan eta bai alderdi batekin edo besteekin eta legealdia hau da eredu oso ona, ez? Mm -hmm. e, alderdi geltzearerekin sinatu genuen akordio bat enplegu politikak eta zerbitzu publikoak mantentzeko Hori da bat eta adibidez EH bildurekin etxe bizitza legea aurrera ateratzeko eskubide berriak bermatzeko Euskal iritarrei, ez, etxe bizitzako eskubidea oso garrantzitsua da eta bakarra estatuan. Hori da gure gure modus operandi, ez, eta ez eta ez beste bat. Nik bakarrik aukera bat entzun duten orain arte eta da egin eginda Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Podemosi eh, bat, eh, ba, bueno, irurok batera, eskera nitzarekin baita ere barruan, ez, erabakitze eskubidearen aldeko akordio bat egin, mm. eta Kataluniako eskenatokia ona ekartzea, ez? Nik adibidez horrekin ez, ez nator bat, ez dut eh, jasotzen ari dena Katalunian ona ekartzea bezerronik ekarriko litekeela guretzat, eta ez dut nahi eskenatoki hori Euskadirentzat. Nagualbak joan zen gandean gobernu berri baten aukera jorratzeko eskatu zizun, e, Podemoseko buruzagitzarekin egin zuten bileran bi proiektuen arteko topagunerik ikusi duzu, esate baterako eskubide sozialei dagokionez. Begira, nik eh, esan niona eh, nago Albari, ba guk eskoa eh, zabalduta daukagula akordioak egiteko politika konkretuei buruz eta legealdi orain amaitzera doan legealdia eredu bat da, ez? Baina nik baita ere esan nion eh, ez dauka dala batere argi ze politikak defendatzen dituzten eh, Podemoseko arduradunek eta Podemoseko eh, militanteak, ez? ez da ez dago batere argi eta mm. bueno oso e, ikusten dudana erakundeetan e, ez du argitzen batere euren politikak Euskal Autonomia Erkidegoaren estatus politiko berria da eztabai dagunetako bat legebiltzarrean gaur egun dagoen lantaldean gutxieneko batzuk adosteko deia zuen batzordeko buruak gutxieneko hiek adosteko tarterik ikusten duzu joan dena e, aste hauetan bilerarik izan duzu beste taldekin gutxieneko hiek adostari begira bueno alderdi jeltzalea esan zuen e, bilerak egingo zituela alderdiekin eta bueno ez du ez beintzat guri ez digu deitu baina Hemen jasodana da e, bere pasadan kanpainan e, orain dela la urte e, eskaini zuen erabakitze edo estatus berri bat bozkatuko genuela 2015ean, ez? 2015a pasatu eginda eta ez dugu ezer bozkatu. E, gero ponentzi bat martzan e, eskatu zuen legebiltzarrean guk babestu genuen ekimen politiko hori, uste uh -huh. genuelako benetan, ba bueno, aztertu beharko genuela gure estatuto estatutoa eta 35 urte, autonomiaren 35 urte, ez? eta aztertu egin dugu eta e, talde parlamentario bakoitzak gure konklusioak eta gure paperak ja e, sartu egin ditugu ponentzi horretan, ez? Eta nik uste dut orain geratzen dena da, ba bueno, Eusko Jaurlaritzaren aldetik edo e, lehendakariaren aldetik, ba bueno, proposamen bat egitea, ez? Paper batean. Baina ikusten duzu, eh, orain arteko bileretan entzundakoak entzunda ikusten duzu hor tarterik e, topagunerean ba bilatzeko. Bueno, ba, da, depende, ez. E, topaguneak, ba, bueno, e, autogobernuari buruz hitz egiten badugu, eta sakontze, sakontzeari buruz, blindatzeari gure eskumenak, eta hori horri buruz hitz egiten badugu, mm, legediaren barruan eta prozedura segituz, ba, akordioak egon litezke. Baina, klaro, hitz egiten badugu, E, erabakitze eskubideari buruz, e, nazio foralari buruz eta ez dakiguz eh zertan zertaz doan oso argi, e, eh, nazio pase forala. Forala. buruz zara, nazio no. forala. Bueno, nazio forala, pase forala, hau eh, arkitektura guztia hori, hori buruz, ez? Nik uste dut, horta zitze egiten badugu, baguk ez dugu, ez dugu egonko, ez gara egongo, ez? Uh -huh. Bueno, pentsio sistema ere ez da bai da egun hauetan, Angel Toña enplegu eta gizarte segurantza zailburak atzo bertan, ugete kantolatu zuen jardunaldi batean, gizarte segurantzaren kudeaketaren transferentzia eskatu zuen, kutsa batasuna eta kutsa bakarra bereizi egin zituen zuk ze ikuspegi duzu honen inguruan. Ba begira, e, gure nagusiak asko lan egin dutela urte askotan e, pentsio duin bat izateko ez eta hori da bermatu behar duguna eta nik ez nuke e, gure nagusiei e, esperimentuekin e, sartu nahi ez. E, nik uste dute pentsioak iaia -ia sakratuak izan behar dira, ez? Eta e, bi, bilatu behar duguna da nola e, bermatzen ditugu pentsioak eta nola bermatzen dugu pentsionistei e, bizitza duin bat bere azken urteetan hori da nik defendatzen dudana. Atzo adibidez, entzun genuen jardunaldi hoietan e, Valeriano Gomez, apateroren gobernuan enplegu ministro izan dakoari, ba, aztertu egin berko litzatekela edo berak hori baino gehiago eskatzen zuen, horren alde egiten zuen, ba, pentsioen zati bat zer gabidez ordaintzeko proposamena, jarri zuen mai gainean. Bai, bai. E, zaudezu? Ausna, ausnarketa hori dago mai gainean. Baina hori nik uste dut, e, e nik, nik, defendatzen dudana da, e, Pedro Sánchez baita ere mai gainean ipini duena akordioan, eta da, alako itun berri bat egon behar dela pentsioei buruz, ez? Eta hori da egin behar dena. Alderdi guztiak, eragile sozial guztiekin eta eragile ekonomiko guztiekin akordio bat pentsioak bermatzeko etorkizunerako. Eta bermatzeko baita ere duintasuna gaur egun. Ze alderdi popularrak utzi gaituena, diguna oso, oso larria da, ez? Eta pentsioen igoera da minimoa, ez? Iaia ridikuloa, ofensiboa. Orduan, hori guztia e, aztertu egin behar da eta bilatu behar da e, formula oberena. eta argi dago demografia erronka oso nagusia dela Espainian baina batezbe Euskadin, ez? Baita ere, oso zahartua gara mm -hmm. gizarte bezela urrengo 10 amar, hamarkadan e 360 hamarkadako umeak jubilatuko dira eta hori pillo jendea da eta oso e, ume gutxi ditugu orduan hori dana e, ba bueno kudeatu behar dugu eta bermatu aldi berean pentsioak ez eta sistema osoa gure ongizate sistema osoa osasuna e, pentsioak zerbitzu sozialak hori guztia eta e, behin finkatuta, ze zerbitzu, ze pentsio, ze osasun nahi dugu, ba, begiratu behar dugu nola ordaintzen ditugun. Ba, idoi amendia, pese Euskadi Kozkerrako idazkari nagusia eta lehen dakari gaia, eskerrik asko gaur izen gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei, nahi duzun